Hezkuntza berreskuratzeko bideak, Oteizak, 3 zirela aipatu zen, baina hau esan zuenean, zan 60 da justu iritsi horretan, 60tik 64 bitarteko horretan. Esaten zuen Euskal Unibertsitateruntz zer esaten du? Orduan, hezkuntza haurra eta hezitzaileen inguruan, zer egin, ze bide urratu, eta artistaren prestakuntza berria nola gauzatu. Beste atal bat izango litzateke, Oteizaren harribitxi kontzeptualak. Oso harribitxiak ziren. Berak sortuak, ordura arte, baten bat, erabiltzen zen beste diziplina zientifikoetan, ikerketa maila, bereak harribitxiak direla esan ditzakegu. Eta azkenik hezkuntza proiektuak eta egitasmoak zeintzuk ziren, zein izan ziren. Hezkuntza berreskuratzeko esaten du berak, 3 bide daudela. Bat, garai hartan sekulako indarra zuen, goi mailako hezkuntza nondik etortzen zen. Etortzen zen apaiztegietatik, eta bereziki Loiolako, jesuitaren bitartez, Loiolako esaten zuen ariketa espirituala, casa de ejercicios espiritualesetatik, horiek ziren goi mailakoak, hemen ez zegoen beste ezer. Eta zion, ezinezkoa da, ze erabat eta bakarrik erlijiosoa da, eta gainera hori gutxi balitz, zaharkitua eta latinoa delako. Hezkuntza estetikoa, bere aurkikuntza, joango gerana pixka bat hori aletzen, txertatu behar da. Eta hori txertatu behar da, edozein adin, xede edo zaletasunei, bokazioei begira edo bokazioak direla. Ez da batzuentzat edo haientzat edo bakarrik guztientzat edozeinentzako. Gizaki berri bat prestatu ahal izateko, Euskal Unibertsitatearen hazia dagoeneko, hantxe, utzi zuen, utzi eta ereiten ahalegindu zen, hain zuzen ere. Zeren hor gero bere hezkuntza proiektu edo egitasmoetan agertzen dire baita ere, holako ahalegin horiek. Bigarren bide bat izango da, hezkuntza heziketa estetikoa, artistikoa eta espirituala garatzeko diseinuak behar direla. Danak, hezkuntza bera bai, baina heziketa estetikoa, artistikoa eta espirituala. Berak erlijioaren kontzeptu hori sartuko du behar da kontzeptu espiritual batean. Ze erlijioak badirudi beti doktrina batera eramango gaituela, halako fede kontuetara eta pentsamendu doktrinaletara, eta berak bai etzuela inoiz alde batera utziko gizakion espiritualtasun behar hori. Eta azkenik, esaten du, artistaren prestakuntza birformulatu egin behar da, bai metafisikoki eta bai estetikoki. Inungo behar edo proiekzio sozial eta erlijioso hori gabe. 3 bide horiek, baina esan bezala, 74an jartzen duguna hemen, 74, gero bukaeran, azkenan ikusiko zuen bibliografia bat, hortzi egongo da, Oteiza, 74ko horretan. Hemen, hori bakarrik jarri dugu ikusten, hori da berak idatzitakoa, eta berak nola garaiko idaz makina horretan, nola konpontzen zen, realki ikusteko, jarri dugun zati bat, eta hortatik bakarrik aterako dugu. Esaten du, presa daukagu, azkar ibili behar da, lehenengoa, da, unibertsitate edo goi mailako heziketa horren beharrari begira. Azkar ibili beharren gaude. Esaten zuen, gure Euskal Unibertsitatea beharrezkoa dugu. Eta hasteko agian, joan gaitezen, ze ja apaiztegiekin hori ja
montaje ikaragarrizko handi bat ikusten zuen zela, naiz eta esan zituen esan beharreko guztiak eta ustutzen, baina esan zuen ez da hain zaila izango guk ere Loiolako, hori, etxe espiritual horren antzera zerbait antolatzen hasten baldin bagara. Eta hain zuzen ere ezin duguna da heziketa erlijioso eta latin honekin jarraitu ze. Ez digu, ari gera des egiten, ari gera des agertzen. Eta betik, begiratuko du, euskal gizaki, euskal gizarte eta euskal kulturaren ikuspegitik, eta joango da azaltzen, hain zuzen ere, nola dijoan usten bere izaera jatorrizko horretatik. Bigarren lan horretatik jarraituz, hezkuntza haurra eta hezitzaileaz zer esango du. Haurrarentzat jolasaren bidez, adinaren arabera, jolasa ez du aurra esaten dugunan, ez dugu hartu behar, haur txiki eta garai bateko eta gaur egun hezkuntzari lotuta, alko litzaiguken haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta gero ja bigarren hezkuntza ondisagoak. Ez. Aurra da ikaslea, gaur egun, aurra da hor hezitzen ordu asko bere etxetik kanpo eta bere ingurune natural eta inkonsiente batetik datorren hori, eta horrentzako, esaten du, goazen jolasa aztertzea, baina jolasaren bidez, aldi berean bere irudimen artistikoa eta erlijiosoa esnatzen dituen ingurune bat sortu behar da. Begira, eskolak eta ikasgelak gaur egun edo ordutik ona, hainbeste urte pasatu dira, 80 urte pasatu dira, hau idatzi zenetik, hori ere gogora ekarri behar dugu. 80 urte. Eta gaur, agian esan daiteko, hau gaindituta daukago, horri ja eman diogu guk eman beharreko. Esan edo badaude horrelako esperientziak nun benetan sekulako aurrerapen bat eman dela, egin eztabaidatu eta seguro argudiatu ditzazkegu. Baina ari gera eta jarri behar gera garai hartan, eta horregatik adibidez, aipatuenetako bat eta ezagunetako bat hezkuntza mundura ekarrita da Elorrioko esperientzia. Elorrion Funkor kooperatibak zehatuta, finantziatuta eta lagunduta, hola, simple esateko, lehendabiziko ikastola esperimentala. Eta haurraren unibertsitatea saiakera bat egin zuten Oteizak eta inguratu zen garai hartan dagoeneko gaur taldea Gipuzkoan sortu zen euskal artisten gaur taldean lanean ari ziren Sistiaga eta Ester Ferrer bereziki. Hori ezaguna da, baina zuen bibliografia hontan ere badaukezue pixka bat berriz eguneratzeko edo gogora ekartzeko zertaz ari ginateken esaten. Esaten du, haurra 6 eta 9 urte bitartean genioaren potentzial intelektuala du, eta gure arteko hezkuntza faltsuek, ahulek, uzten dute benetan lur jota. Eta haur batek ere ez du lortzen iristea heldu intelektual bat izatea. Hori da uste zuena eta hori da bere abiapuntua eta bere kritika garai hartako formazio sisteman berak ikusten zuenaren inguruan. Artistaren prestakuntza bera eskulturgilea zen aldetik gertu zituen artistak eta gaina artea zertzen bere ustez etzeuken zer ikusirik artearen beste ikuspegi komerzialago eta beste erabilera askozaz ere materialistagoarekin. Eta orduan berak bere kezka eta bere gogoa izan zen artistak tradizio latinaren morroitza horretatik ateratzea. Eta gure tradizioan berria den artista sortzea. Eta horretarako, zorioneko unibertsitate azeran aipatu ditugun horietan, euki beharko genuke prestakuntza hori emateko aukera eta hala artista gai izango litzateke,
Ba, arteak sortzeko behar dituen mekanismo eta tresnari guzti horiek egokienak direlako irudimena eta emozioa eta sentsibilitatea hezitzeko. Lehendabizi hezi behar delako sentsibilitatea eta gero pentsamendua. Holaxe. Orduan, harribitxietara etorrita, harribitxi hauek aipatuko ditugu. Estetika zertzan ote izaten. Heziketa estetikoa, aurra, aldaketen legea, hutsa, hizkuntza artistikoen arteko alderaketa, sormenaren proiekzioa eta biologia espaziala. Oteizaren edozein esperimentazio prozesuan agertzen diren adigaiak dira hauek. Eta hauek ezagutu gabe, hauek ulertu gabe, zaila da benetan menperatzea Oteizaren ekarpena. Ahalegin handi bat eskatzen du egitea benetan ulertu ahal izateko. Eta hezkuntza aurra hezitzaileen arteko harremanean bere ustez hauek ere ekarriko digute aukera, harreman eta berri bat, behar dugun horren aukera berri bat. Eta tradizio latinetik aldendu ahalko dena. Eta benetan errekuperatu nahi baldin ba da, eta kasu honetan bere euskalduna izan da, euskal taldetik, euskal izatetik, hori da kezkatzen zuena, eta hori da ikertzen ahalegindu zena. Eta hori da ekarri zuena, eta jarri zuena eskuragarri, ahal izan zituen proiektu guztietan. Orduan, Oteizaren filosofia estetikan oinarrituta dago. Estetika adigaian, kontzeptuan oinarrituta dago. Estetika, esaten du bera, bizitza osoan fabrikatzen den giza jakintza bat dela. Fabrikatu egiten da. Gizakia bizi den bitartean ezagutza bat fabrikatzen joaten da. Orduan, nahikoa da estetika hitza aipatzea jakiteko ari gerala gizakian, gizabanakoen, gizartean duen lekuaz ari gerala jakiteko. Hori da berantzen, estetika berarentzako ez da dekorazioa edo edertasunaren aldarea edo objektuen hori, edertasunaren, baizik estetika kontzeptu filosofiak bere egiten du, baina berak esaten du dagoeneko berak baduela bere leku propioa eta filosofia gelditzen dela pixka bat bere lekuan eta estetika atera egiten dela hortik. Estetikak askozaz ere ja dagoeneko baduelako bere eremu, bere alor, bere adar eta bere eduki propioak. Estetikak kulturak gizakiaren ganduen izaera eta eragina aztertzen ditu, esango du. Eta bere euskalduna izan da esan duguna, hori izan ahalegindu izan duzana, bere esperimentazio estetikoarekin nahi izan zuen jakin aurkitu zeintzen euskal gizartearen jatorrizko, nondik norako, ibilbide horren adierazleak. Eta gero ikusi orain, garai hortan, eta orain egin ahalko genuken bezala, non gauden. Hala beraz, heziketa estetikora etorrita, esango du, 20. mendean badakigu, 19. bukaeran da 20. mendearen hasieran, ikaragarrizko, ikarrezko ahaleginak eta lorpenak eman ziren hezkuntzaren balio eta hezkuntzaren unibertsalizazio eta hezkuntzaren beharraren inguruan. Berak jarraitu zituen, berak ezagutzen zituen, berak ez zuen hitz egiten bakarrik intuizio batetik baizik. Intuizio batek eraman gaitzakeen bide ezinbesteko horretatik orde gero
hori benetan frogatu eta ikertu egin behar da, eta hori da berak egiten zuena. Hala beraz, bere ekarpen propioa egin zuen horren inguruan. Eta egia da, adibidez, lehen aipatu dugun Elorrioko eskola ikastola esperimental lehenengo hartan, Celestin Freineten teoriak nun Frantziako estatu mailan izan ziren berritzaileenak eta ateratzen zuen ordurarteko Frantziako hezkuntza sistema bere honetik atera zuen, Celestin Freinetek, sekulako iraultza bat suposatu zuen, eta berak ezagutzen zuen, eta hori saiatu ziren, zuzeneko harremanak izan zituzten, adibidez Sistiaga berak, egon zen hori, Côte d'Azur, edo Kosta Urdinean, han bizi zen, bere herri, bere eskolatan, nun etortzen ziren Frantzia osotik formatzera, eta han egon ziren, eta eta gero baita ere, ezagutuko du oso ongi baita ere Arno Ester, beste sistematik, Frantziako hezkuntza sistematik atera egintzen norbait, eta beste eskaintza oso ezberdin bat egin zuenaren teoriak eta praktikak. Eta gero besteak beste ikusi daiteke ikerketa zentroan, bere liburutegian, hor daudela, irakurri zituen eta erabili zituen iturri guzti hauek hain zuzen ere. Eta Arno Ester izan zen gero Sistiagak Donostian ostegunetako tailerra, eta zan ostegunak eta askatasunez antolatutako tailerrak deitu zituenak. Arno Ester Parisen ezagutu zuen, Parisen lan egiten zuen lekuan egon zen, eta berak bidaltzen zion Paristik materialak Donostiko tailer horretarako. Harreman zuzenak egon ziren garai hartan. Eta Oteizak zion orduan, tokian tokiko kulturak sortaratzen dituen hizkuntza artistikoak, eta hizkuntza artistikoak gizakiaren ideiak, emozioak, eta munduaren errealitatea adierazteko eta komunikatzeko kodeak zirela. Kodeak. Orduan, plastikoak izan daitezke hizkuntza artistikoiek, bisualak, soinezkoak, gorputz adierazpenezkoak. Eskola eta hezkuntza errealitate hau ezitzeko leku aparta izan zitekeela. Aprobetxa dezakegun. Hezkuntza sistema, aprobetxa dugu heziketa, ezinbestekoa. Izango zaigu, espazio horretan egin ahal dezakeguna, modu hontako kurrikulum sistema bat ezarrita. Hala beraz, bere kezka zen nola lortu dezakegu gizaki berri bat. Gizaki berri bat, gizabanako berri bat. Esaten du, bere formulazio bat dauka, baina beste disiplina batzutarako erabiltzen duena baita ere, bera, eskulturarako, antropologiarako, historiarako, filologiarako. Eta esaten du, formula bana ezina da lort dezakeena olako zerbait lortzea. Eta hau da, hezkuntza estetikoa. Eta hezkuntza estetiko hori izaki erreala, izaki ideala, eta eta bizi izakiaren arteko batura eta lotura da. Orduan, joan gaitezen, izaki erreal hori eramanda hezkuntzara, zer gertatuko litzeuke? Hezkuntza egitatea, fenomenoa, hezkuntza ontzat hartzea, hezkuntza erabiltzea, hezkuntza nahi eta nahiez ezinbesteko tresna bat bezala dela aitortzea, egitatea, eta horri beteta bere epistemologia, bere teoriak, bere ekarpena, Baina, esaten du, gizatalde bakoitzaren araberakoa, baita ere izan behar da, ez da posible munduko hoberena den halako zerbait hartu eta eramatea munduaren beste muturrera edo ez hain muturrera gertuago ere,
eta goi balio berdinak edukitzea. Beldurri gabe, konplexuri gabe, goazen bakoitza nor geran eta zer geran jakitea. Eta gero hortik zer komeni zaigun, ze urrats eman ahalko ditugun, jakin nahi zuzen ere, beste guztiekin batera bizi garela. Hori izango da izaki erreala deitzen duena. Ze izaki erreala, gera, gu eta ni, euskalduna, gu, esateko ohitura handia genuen, oraintxe ez dakit hola den. Ze, haizu gu etorri gea eta gure umea eta gure aita eta gure osaba eta gure lagunak. Gu horrek berak lantzen du. Filologia vasca de nuestro preindoeuropean hori ere lantzen du, hori ez da kasualitate bat. Eta askotan ez dakit egokitu zaizuen, tokatu zaizuen, hemen erderaz, espainolez adibidez hitz egindakoa, esatea, oye, porque mi padre, es que nuestro padre da, gaizkita dena gelditzen da. Es que nuestro padre, no, mi padre, eta badakizu ari zerela zu, eta nahi arreba edo ez dakize, kuriosoa da, baina kuriositate horrek dauka zentzu bat, dauka argudio, ari bat dauka. Orduan, izaki hezkuntza zer egiten du, erreala den zerbaitekin abiatzen da, haurrak, eta suposatzen da ideala den egoera bat nahi duela eskaini. Eta orduan hezkuntza objektu hori, aurra den hezkuntza objektu hori, objektu zentzu oso baikorrean eta bakarrik kontzeptualki, heldu inkonsiente eta konsientean ezin nahi du. Gero ikusiko dugu zer den. Heldu inkonsiente eta konsientean heldu. Hori da ideala. Hau da, dena, 5 urteko haur bat. 5 urteko haur bat da sari nobel bat. Ez dago 5 urteko umerik ez denik sari nobela. Eta 6koa eta 7koa eta non joaten gera agortzen. Nun joaten gera agortzen. Lehen ere, hezkuntza sistemarik eta ikastetxerik gabeko hezkuntza eta formazioa edo heziketa genuenean, agortzen joan ahalko ginatekeen. Agortzen, helduak egin ahala. Askotan oso kode sozial eta homogeneoetara hurbiltzeko eta erabiltzeko joera duelako baita ere gizarte sistema guztiak. Baina hala ez denean, hezkuntza sistemak erru ikaragarri bat eduki dezake, hainbeste ordu, hainbeste urte beregan hartu eta berarekin egoteko eta bizitzeko aukera duen sistema horrek kontu handiarekin, kontu gehiagorekin, beste modu batera pentsatu behar luke harreman hori. Zertarako? Adimen handi hori, adimen sensible, emozionala eta intelektuala bilatuko den hori, ez izurratzeko, hain zuzen ere. Beste gauza bada gero guraso guztiok pentsatea ean umea dala talentu apartekoa, eta hori hezkuntzan zaudetenak badakigu ze izan daiteken. Baina egia da, gurasoak kenduta umeak talentu handikoa dira. Hori aitortuko diegu egia dela. Eta azkenik, bizi izakia, hezkuntza subjektua. Subjektua hezitzailea, hori egiten duena, hori bizi duena, hori eragiten duena. Eta hemen aldaketaren legean, berak, aldaketaren legea aplikatu daitekela, eta esango dugu, hain zuzen ere, ganbiletik, egoera ganbil horretatik, aurrera pasatze horretan dago. Inkonstientetik konstientera pasatze horretan dago. Eta horrek metodo aktibo bat eskatzen du. Eta gero ikusiko dugu beste diapositiba batean. Hau horrela garatuta, beteta, ulertuta, eztabaidatuta eta adostuta, gertatu ahal izan ezkero formulazio bezala ematen digu aukera gizaki berria sortzeko. Orduan aurrara, hori da beste kontzeptu bat. Kontzeptu, esan dugu, harribitxi hauetatik, aurraren kontzeptura etorrita. Bera behi da nola esaten dut. Mekanismo biologiko miragarria eta bat-batekoa da. Biologikoa aparta.
inork ez du, bueno, hemendik aurrera ez dakigu, baina inork ez du hori sortu bere buru batetik edo alienígenaren buru batetik izan ere, biologikoki sortuta etortzen gera. Paf, eta bapatekoa da gure dana, gure geran guzti hori. Aurra den garai horretan zer esanik ez. Animalia txiki eta laburra da, laburra. Eta bi garai arteko mugatan bizi dena eta hau da esaten da, bat, bizi da lehengo herrian. Lehengo herrian ze gu jaiotzen geranean, gu nahi eta nahi ez, inkonstienteki gu heldu batzuk gera. Gu gureak izan diren heldu horiek, baina oraindik inkonstienteak geranak. Baina gu bagera ja helduak, jaio, eta zergatik ere askoa da, aurrak ze serioak diren. Aurrei nola etzaie xelebrekeririk edo bigunkeririk edo zer, aurrak maite dute hitz egitea eta sakonki, beste gauza da, pentsatzea ari gelara, ez dakit zer nolako, ez da, saio intelektual bat egiten, baina aurrak badaukate hori, gaitasun harrigarri hori daukate, uzten gaituztela zurpail askotan esaten dizkiguten, galdetzen dizkiguten, edo ondorioztatzen dituzten iritzi batzuekin. Orduan, bere nortasunaren mamia, heldu inkonstientea da. Hori dira aurrak. Baina pentsa dezakegun, edozein haur txiki, ze ja hori da, garai batetik aurrera, ja agian heldu inkonstienterik konstiente egiten hasten den momentuan hor dago arriskua, galtzeko geran hori eta ezerezetik berri bat hartzeko. Orduan, aurreko gizakia gera, nahi eta nahi ez, inkonstienteki. Eta bigarrena, oraingo herria, hori da hezkuntzaren pauso hau ematearen arrazoia. Eta nortasun helduaren xedea zein izango da? Ba, izango da, oraingo gizakian esku hartzeko ahalegin ahal izatea. Bakoitza denaren, nahi duenaren, ahal duenaren, eta duen indarraren arabera. Aldaketen legea, hori nola josten da, nola eragin dezake haur horrek, eta bide horretan nola ulertu behar da gertatu ahal dela hori, eman daitekela hori. Ba, bida, aldaketaren legeak 3 aldi ditu, esaten du, beti. Esperientziaren aurretik. Behar bada zuek, adibidez, hemen zaudetenetatik museo hau zenbatek ezagutzen duzue, aurretik. Baten batek oraindik ez, berria da. Ba, esan dezake, edo ikastaro jarri duzuena jarrita, ez da? Izan daike, esperientzia honen aurretik, esaten zaigu, errealitatera nola hurbildu? Nahi dut, arrazoiak, oteiza den errealitate horretara hurbildu. Zergatik, sentitzen dut, sortzen zait emozio bat, zerbait pertsonala dut, zerbait, eta orduan aurre ezagutza bat ere badut. Nerea, hori, hauek ematen didatena. Bigarren aldian, esperimentazio aldia litzateke. Eta izan daiteke gorantzko edo beherantzko esperimentazio aldia izan daiteke. Nun sekula aupatuta edo ikaragarri aupatuta edo lur jota senti gaitezken esperientzia egiten edo dugun bitartean. Baina aldi jarraitua da. Osea, ez dago etenik, hemendik onera ez dago eta hau jarraitzen du. Hau honek jarraitzen du. Eta gainera jarraipen horrek esan nahi du eraldatzen ari dela aldiero, eraldaketa bat ematen ari da. Nik hau horrelaxe netorren edo hor nengon eta bainari naiz, honi zera aurre egin eta modu da, beste, dago, betik, transizio bat dago, baina eraikitzen ari da. Eta ez da dialektikoa, ez da orain arte hau edo zuk hori eta nik hori, ezin da, berak ez du dialektikan uste du
galdu egiten dela gizakiok benetan ez gaudenean ere ustez ikasten edo gozatzen, ari gara esperimentatzen. Horregatik bere oso famatua den frakasoz betetako pertsona badina. Nire bizitza frakaso hutsa izan da. Egin dudan guztietan frakasatu egin dut. Baina frakasu guzti horiek izan diren nire bizitzarekin esperimentatu ditut eta asko balio izan didate. Eta ezagutu egin dut eta gai naiz horregatik esateko honetaz, hau, beste horietaz hori, arretaz beste hori. Eta ezagutza bat altxatu dut, ezagutza bat sendotu dut, eta diskurso bat daukat, edo egiteko gauza naiz, adierazpen artistiko baten bidez. Eta hirugarren aldia, ze gertatuko litzateke, esperientzia egin ondoren, nola itzultzen ez errealitatera. Ez da gita hainbesterako balioko dun gaurko ikastaro honek, ez da hainbesterako izango, baina bai berdin ezin gerala atera, ziurrenik ezinezkoa izango da berdin ateratzea. Eta gainera, errealitatea ikutzeko oteizataz esan duzuen hori, berdin mantetzen agian gaur bertan, oandik berdin mantendu dezakezu, baina ez litzateke hola izan behar. Hau, hemen pasatuta gero, ez litzateke berdin izan behar, gero esango zenuketen edo sentitzen duzuena edo. Eta, hau da, bizi ezagutza, bizi egin delako. Eta aldaketen legea aplikatu daiteke gizaki berri bat eraikitzeko legedi bat da. Hori zion. Hutsa zer da? Bera eskulturgilea izan da, jakina da, hutsaren kontzeptua zer da? Bera figuratiboki masaren bidez hasi zen egiten eskultura. Baina joan zen, dakigun bezala, hutsa deituriko eskultura horietaraino. Nun, eskulturari gabe gelditu naiz, esaten zen. Horregatik utzi behar dut eskultura. Zergatik? Ze eskulturak erakutsi dit aurkitzera joan nintzen guztia. Dana eman dit, eta ja ez dut behar gehiago eskultura. Orain, ni behar nau, nik horrekin ikasi dudan hori, aurkitu dudan hori, orain, nire beharrean dago. Eta huts hori, gaina inork ez bezala eskulturak ematen dut, 3 dimentsiotako diziplina bat da, eta 3 dimentsioak irudi bat eskaintzen dizu. Eta iruditerriak eramaten gaitu, benetan, gai aurre ikustea, nun gu bizigeran espazio horretan, ze hutsune betetzeko ditugun. Orduan, huts horiek irudiarazi egin behar gaituzte. Oteizaren eskulturan gelditzen zaigu oso hasiera batean betik gure ohitura, eskultura tradizionalaren ikuspenak edo eramaten gaitu bera zehatzea, baina behin konturatzen gara eta barruan hemen zer gertatzen da, barruan gaude gu. Euskal gizakiak espazio interpretatzeko eta hutsaren bitartez sorkuntza kulturala garatzeko izan duen ahalmena ikaragarri miresten zuen. Eta ez zioten bat ere jarraitu, errez, ongi edo askok esaten zuen hau. Eta berak esaten zuen ahula zela artistak zuten, eta artistak eduki zezaketen indarra eta gaitasuna, inork ez bezala ulertzeko. Horrekatik artistak aktibokiz izango zirela, hezitzaileekin batera, aurra eta gizaki berri bat sortzeko ahalmena izango zutenak. Baina hasi behartzala oso jarrera zera batetik, jarrera ez haundiki batetik, pentsatzen, ea noan jakitera baldin badakit zerbait. Eta goazen astera, zer gutxienez berak ikertu zuen hori, hor zegoen, eta gutxienez jakin edo jarri aurretik ikasten, ez aurre iritzi utzean gelditu, ze gelditzen zea lehenengo aldaeran. Gelditzen zea, zuri intuitiboki
edo emozionalki esaten dizuten horretan. Hori da, goizetan etxean altzatuta entzun edo irakurtzen dugun zerbaitik sortzen digun hemengoa edo zer, baino horrekin, hori benetan sentimendu hori hainbesterako emozioan bihurtu baldin bada, horri eman beharko diogu halako erantzun bat, esku hartu beharko dugu. Hola, hizkuntza artistikoen arteko alderaketa berantzat ezinbestekoa. Estetikaren garapena alor nagusietako bat du diziplina aniztasuna. Eskulturak ikerketa esperimentaziorako erabili zituen Oteizak badakigu. Eta horren haritik gizakiaren eta bere ingurunea aztertzeko hainbat diziplina harremandu zituen. Olerkia, filosofia, arkitektura, historia, antropologia, filologia. Baina benetan, horiek guztiak gainera, eta horiek guztiak hizkuntza artistiko ezberdinen bitartez landu daitezke. Orduan, ezinbestekoak dira horiek danak, bateginez edo batik ere kanpoan utzi gabe, horiek ekarri, jarri eta erakustea zen. Eta hala, baten batzuk edukiko dute hortarako ahalmen bat, joera bat, bokazio bat, beste batzuk ez, beste bat, baina horiek danak dire ezinbestekoak. Eta hizkuntzak eta zientzia bat etorriko litzateke horrela. Zientziak lagunduko luke bere metodo eta sistematiko horretan, ikertzea, ezagutzea, eta ezagutza berritzea, edo ustez ezagutzen dugun hori desprobatzea eta beste zerbait aurkitzea, baina horretarako gero hori zabaltzeko hizkuntza artistikoak ezinbestekoak dira. Sormenaren proiekzioa. Euskaldunen jatorrizko kultura sormenaren desbideraketak kezkatzen du Oteiza. Eta asko ikertu zuen horren inguruan. Herri guztiak ez daukate sormen kulturalerako ahalmen berdina, ez daukate. Lorategi batean edo baratza batean, gu ditugun guzti horiek danak ederrak eta baliogarriak eta maitagarriak iruditzen zaigu, baina gauza bakoitze zerbaitetarako baliogarriagoa da beste zerbaitetarako, baina dana ez da totun rebolot. Eta kulturalki esaten du Euskaldunen bereziki kultura ahalmena oso propioa dela, baduela berezkotasun bat, are gehiago esaten du. Europar kontinenteko historia aurre indo-europearrarena hartuta Euskalduna dela. Eta hori frogatzen du berak Filologia Vasca de nuestro preindoeuropeo libura hor dago. Ez da ari hizkuntzaz, baizik hizkuntza euskeraren bitartez kulturaz ari da liburu hortan. Haserre bizian agertzen da askotan horrekatik, ze bere garaiko euskal artistek behar den jakituriaz eta arduraz ez dutelako jokatzen, eta atzera egiten dute horrelako zerbait edo esaten zaienean egin behar dutela, ez dute zer jakin nahi. Bere obra eta pentsamendua teoriko-praktiko guztiaren oinarrizko helmuga artistengan arte garaikidearekiko konpromisoa txertaztea zen. Orduan, ari zan historia aurrez hitz egiten, baina ari zan 19. mendeko bere garaiaz eta arte garaikidea garai hortan zer zen eta zer egin zezakeen eta zer onura ekarri zezakeen aurkitzen eta antolatzen. Alde batetik gazteen kezka politikoak asetzeko balioko luke artistak ez duenik, ez askatasun guztiz, ez konpromiso sozialik eta ez erlijiosorik, eta bere hizkera eta bere ekarpen artistiko guzti hori jarriko lukeena, ikusgarri, trukagarri, balioko luke, dio, gazteen kezka politikoare asetzeko, eta nola ez haur eta gazteen hezitzaileei hezkuntza estetikoan eragiteko.
hori dio sormenaren proiekzioari buruz, baina sormen kontzeptua ulertu behar da kulturalki. Sormena hiztegi nazioarte mailako hiztegi batean oso ongi etorria egon daiteke laburtua eta baina gero hortik hasten geranean tiraka, etorriko zaigu horren erabilera, horren balioat, horren antolaketa kulturalki, hain zuzen ere. Egoera bakoitzean, garai bakoitzean, gure bizitza propioaren ingurune bakoitzean zerk eta zertarako erabili behar dugun, geran hori, eta jakin dezakegun hori. Eta biologia espezialarekin bukatzen dugu harribitxi hauek, zeren dio eskulturaren bitartez, gizakiaren biologia nola mugi daitekeen espazioan ikertzen jardun zuen. Bere eskulturak, esaten zuen, biologia espaziala aurkitzen lagundu dio. Eta biologia hori gizatarra da, berak dio. Mugimendu horiek ez lirateke fisikoak bakarrik, mentalak baizik, baita ere. Eta eskulturgintzaren bitartez, pertsonen pentsaera eta jarrera adierazi daiteke. Eta horretarako badaudela bide estetikoak frogatzen alegin duzun. Berak adibidez egin zituen zenbait, miresten zituen zenbait pertsonen aurpegiak, eta esan zuen, gutxi ezagutu nuen, edo asko ezagutu nuen. Ez baino, hori da, berak pentsatzen zuena, hor agertzen dena, ez da nik egin dudan erretratu bar. Ez, hori da, bere pentsaera eta bere jarrera. Posible dela, esango du berak. Hala, etorrita, hezkuntza proiektuak gainetik ikustera, nik hor aipatzen dizu bibliografian bilan. Eta hola, esango ditugu, bat doktore tesi bada, eta beste bada Artium Museoak eta Fundazio honek, orain dela ez urte asko, 19 uste dut, egin zuten jardunaldi, erakusketa, eta liburu baten berri. Doktore tesi honetan, hau da, hemen agertzen da, Fatima Sarasolak, 2015 egin zuena, berak 29 hezkuntza proiektu lantzen ditu. Danak hemen ikerketa zentru honetan miatu eta aurkitutakoak. Eta horiek liburuki horretan, bera formazioz arkitektoa da, eta jartzen tesi horretan ikaragarrizko garrantzia ematen dio, Oteizaren obraki pentsamenturako jauzi horretan, hezkuntza proiektu deituriko hauetan egin zituen ekarpenak, aleginak, sortu zituen harremanak, eta bar. Esaten du bukatzeko, Oteizak esaten du, dagoeneko, eta hori da, hau da, aurrekaria, honek esaten du, hezkuntza proiektu guztien aurrekaria bat izan zen. Eta zen, ikerketa estetikoen institutua sortzea. Eta hori zen, benetako Euskal Unibertsitatearen ildotik, ikuspegi teoriko eta filosofiko bat emango lukeen errealitatea. Instituto hori aleginduztan gauzatzen, nun ez. Bizi izan zen leku guztietan alegindu zen instituto hori zer. Ameriketan 14 urte egon baldin bazen ere, gero behin honea etorrita, etzan egon herri batik ere bizi edo harreman zuzen bat eduki zuenik, ez zuenik alegindu halako instituto goi mailako bat antolatzen. Nun esaten zuen, artistaren misioa ez zela izango gehiago laborategia, estudioa, tailerra, baizik gizartea bera zela laborategia eta tailerra. Eta genero artistiko guztiek, eta guztien artean haur, gazte, eta artista guztien sentsibilitatea hezi eta zaintzeko gauza izango zela, baina instituto horren beharra zegoela bai edo bai. Eta hala,
Honek 29 aipatzen dituen bezala, egia da Ameriketatik, lehen esan dut eta, Ameriketatik 58an etorri zen, eta ja, hasi zen sutsuki, hemen zerbait egin behar da. Bueno, han egin zuena eta ikertzekotan gaude, baita ere hemen Fundazio Museoaren zeregin bada, garai guzti hura ikertzea, baina Argentinan badakizu, Argentinatik Kolonbiara, Kolonbiatik Txilera, egontzen baita ere Perun eta Uruguaire, baina egin zituen izugarrizko lanak, harremanak, eta guzti hori han hemenka jakin baldin badakigu ere, oraindik benetan sistematikoki jasotzear dago. Eta handik etorri bezain laster azuzan kontu honekin. Bueno, itzuli naiz eta hemen ez gera besoak tolostatuta gelditu behar. Hemen zerbait egin behar da, hau hola ezin da segitu. Eta hori izan zen, bere proiektu guztien aurrekaria. Hala beste beranduago aipatu dudan Artium Museo eta Fundazioaren bitartez egindako horretan, 24 proiektu hartzen dituzte. Batek batzuk, 29 eta 24en arteko hauek batzuk dire proiektu berdinak, baina lantzen dira ezberdin.